Ba, bueno, hasieran esan ziguten astelenean irekitzeko bezala, eta ez genekin irekipena merezizun edo ez, eta, bueno, azkenean erabaki hartu genuen honean tortzea, probatzea ze negozio gozan, eta ere, proberarekin eta guzti hori lan hori aurreratzea, beste urrengo asterako, astetarako. Momentuz bakarrik terrazan egon gaitezke, eta barruan bakarrik, ba, jendea sartzen du, eskatzen du, hemen utzi dugu distantzia, komunak ere itxi ditu bat bakarrik utzi dugu, eta behin pues, ba, sartzen denean, ba, jarraitu zelaian, garbitu behar dugu. Ba, gero terrazetan, pues, hori gamar pertsona edo, distantzia taldeek idekin pixka nahazten, oza, banatzen, eta hori. Pixkanaka, jendea ikusi dugu gehiago, pues, pizarra ja behar zegoela, eta pixka kuriositatearekin ikusten ze nola irepiki bat genuen, eta ze kondiziotan. Eta ba, denborarekin, ba, funda igotzen. Bueno, espero gure jendea jarraitzea pues, eskatzen, etxetan, eta jendea beraien artean, pues, oain saiatzen rekuperatzea hori bokatak edo berriro janaria eramatea, gero aldenean hurrengo asteetan ba, berriro jendea egotea itxoiten honea etortzeko edo tabernetara berriro bueltatzeko eta berriro bueltatzeko gustora egin, ez? Osa, ondo pasatzen.